Bueno, bigarren unitate didaktikoarekin jarraituz, sartzea ja pixkat gaia aztertzean, eta oraingoan hasiko gaia integral motak zeintzuk diren adierazten. Mota bakoitzarekin denbora pasako dugu, ariketa pila bat egin behar izango ditugu, eta pixkanaka joango gara. Bueno, lehenengo integrazio mota, edo integral motak, deskomposizio bidezko integralak izango dira. Vale. Non agertuko zaigun, ba, propietateak erabilitzak egun edo askatu ditzak egun integralak, aurreko bideoan ikusi duzuen antzekoa. Zenbaki bat bider fx, gehi beste zenbaki bat bider gx, horren integrala, bide x berdin, ba, bueno, egin dezakeguna da bitan banatu integralak, eta gaineak aurretik biderkatzen ari diren koefizienteak kanpora atera. A bider fxen integrala, gehi b bider gxen integrala. Bueno, bere alako integrala kontutan hartuta, eta probetate hauek kontutan hartuta, integral mota asko lortu daitezke. Adibide gisa, hemen daukaguna egin dugu. Bueno, iruekiz berbi egin lauekiz kenbiren integrala egin behar dugu. Lehenengo gauza egingo duguna izango da banatu funtzioa bere batu gaietan, hau da, bene batetik izango dut iruekiz berbi dx integrala, gehi bestetik lauekizen integrala, ken bestetik bi den integrala, bi dx. Vale, hori eskatu alizateko, horrengoan egingo dudana da, zenbakia kanporatera, hirugarren probitatea erabiliz. Iru, bider x berbiren integrala, gehi lau, bider xen integrala, ken bi, bider bat bider xen integrala. Bueno, azkenik, integral, bere alako integral horiek askatu egingo ditut, x berbiren integrala izango ditzateke x ber bi gehi bat, zati bi gehi bat, iruia zuzenan jartzen dut, gehi lau bider xen integrala, dala x berbi, zati bi, x gehi bat, gehi bat, x ber bat gehi bat, ala bi, zati bat gehi bat, ala bi. Bale, ken bi bider, dxen integrala, dala x. Eta beti ere, gogoratu bukaeran, integratzen dugunean ja, k jarri behar diogunean. Ondo da, txukunduta, iru zati iru. Simplifikatu egiten da, x berri iru gatzen zait, gehi lau zati bi, bi da, bi x berbi, ken bi x, gehi k, izango litzateke gure integralaren emaitza.